Bueno, hasiko garaia, 9:30 pasata dira, pizkatxo bat. Ongi etorria guztioi, ongi etorria eman nahi dizuet antolatzaileen izenean, bai ikaskidetza sarea, bai Euskal Herriko Unibertsitateko Kultura Zientifikoko katedra, eta ekimen hau egiteko izan dugu DIPZ eta Euskampusen babesa, eta Elhuyar eta Udako Euskal Unibertsitatearen laguntza. Besterik gabe, ekimen honetan egin nahi duguna da, pixka hemen kampusean egiten ditugun, hainbat karreretan biltzen ditugun ezagutza, elkarren artean banatzea, ez bakarrik irakasleek ikaslei, baizik eta ikasleok ere bai daukatzuen, ikaslek daukatzuen, ikasi duzuena da, nolabait bestekin konpartitzeko aukera eman nahian edo, hori da pixka gure helburua, ez? Pixka bat ikaslei hitza eman, zuek ere bai ikas dezazuen zuen ezagutza zabaldu dezakezuela, esperientzia bat izan dezazuen gerora begira, nunbaitera joten balen bazarete, karrera bukatuta, txarlak emateko, postarrak aurkezteko, aldez aurretik izan dezazuen ja horrelako esperientzia txiki bat, eta besterik ez, hori da pixka bat gure helburua, pixka disfrutatzea, ikastea, elkar ezagutzea, eta hemendik aurrera eman daitezken beste ekimenetarako, elkar ezagutzea, eta hori, besterik gabe, horrein nahi nuak, detaile tekniko batzuk emango dizkizue, eta aia gero, Jon, gure moderatzailea, hasiko daia ekimenaekin eta txarlekin. Bai, kaixo, ongi etorri. Hau izango da irakasle gerano eukeko dugun presentzia bakarra, eta hortik aurrera ja eskua eta hotsa utziko jo dizuagu ikasleoi, modu batera edo bestera. Ongi etorria, eta pixka bat Jon Matxinek esaten zuen moduan, espiritua da ulertzea ikasleok elkarren artean ere zer esan handia dugula, gure disiplina ere ulertzeko modu bada, batzutan geure disiplinaren barruan egon ordez, baita ere beste disiplina batzuetan nola egiten den lan ikustea eta horretaz jakitea, eta gainera hori euskaraz egitea. Hori ere garrantzitsua da, konturatzeko, badaukagula beste modu bat gure arteko harremanak euskaraz egiteko. Detaile tekniko txiki batzuk emango izkizuet, horren jakinaren gainean egoteko. Wi-Fi-ra konektatu behar baldin badezue, EHU-ko kontuaz aparte, gonbidatu kontu badakazue, hori da guest edo gonbidatu kontuan sartu, eta gero hor sartu nabigatzailean, eta erabiltzaile eta pasahitza da kultura zientifikoa, pasahitza kultura zientifikoa. Ordu nahi baldin badezue hor sartu. Twitterren ere arituko gera mugitzen, Twitterren hashtaga izango da K letra zientifikoa, kultura zientifikoa idaztea luze xamarra iruditzen zitzaigun, eta orduan eskertuko dizuegu sareetan presentzia hori eukitzea eta zuen pentsamenduak ere botatzea sare sozialen bitartez. Eta baita ere streaming bidez ematen ari gera, sartzen baldin badezueate Twitterreko hashtagean, ikusiko dezue zein internet esteka dagoen eta hori ere partekatzen baldin badezue, modu bat da ekimen hau hemen gaur proba moduan edo lehenengo aldiz egiten dugun hau zabaltzeko. Bestalde, gaurko saioa edo egunarei buruz, saioak egingo dugu lehenengo aurkezpenak, bereiek hitz egingo dute mailaren lehenengo zatian programan daukazuen moduan. Gaurko lehenengo aurkezpenak amaituta, atxedena eta kafia eta pintxoak izango ditugu hemen aldamenean, eta atxedenaren ondoren justu posterrak erakutsiko ditugu bai hemen eta bai aldameneko gelan. Orduan, posterretan ideia da pertsonen gana edo poster egileen gana urbiltzea, eta orduan eskertuko dizuegu baita ere interesa erakustea, galderak egitea, hau da, pixkat esku-zesku ezagutzea proposamen horiek. Eta arduan, hemen izango da, eta aldameneko gelan. Eta gero, berriz elkartuko gera 12:00 denetan, eta 12:00 denetatik aurrera aurkezpenak izango ditugu, eta azkeneko mai ingurua. Mai inguruan, zeuek ere parte hartu dezakezue. Lehenengo aurkezpentxo bat egingo dute parteidek, eta gero, ideia da, lehenengo ekitaldia den honetan, hau da, lehenengo aldiz egiten dugun honetan, iritzi desberdinak jasotzea. Eta besterik gabe, arazorik baldin badaukazue, Jon Matxin edo neri esan, gu izango gera horren akatzen errudunak, gu izango gea, eta ondo egindakoen jasotzea laudorioak zeuentzat. Besterik gabe, ongi etorri.
Bueno. Ba, egun ondenei. Aurkezpen guztiak eginda txarlekin hasiko gea eta lehenengoa Leire Barrondo da filosofiakoa eta hitz egin bar diguna da kultura zientifikoa, kultura da adituak eta parte hartzea. Egun ondenoi, eskerrik asko etortzeatik olako egune arraite unean. Ni Leire Barrondo naiz eta filosofiako graduko azken urtean du. Ne helburua pixkatzen ikusita kultura zientifikoko jardunaldita etorri gehala, baina baten batek kultura zientifikoi ez da inoiz aipatzen, ja esatea bada hola. Orduan, ne helburua izangoa esatea ba, kultura zientifiko azken finean denok osatzen degula, zientzilarik bai diala adituk, baina gure bai adituk gehala, eta behaiek ez adituk diala, eta gure ez adituk gehala. Eta gero, ba, kultura zientifikoakin lan asko gehatzeala, eta beharrezkoala ba, komunikatzen jarraitzea, edatzen jarraitzea eta estimulatzen jarraitzea. Behin hori esan da, kultura zientifikoaren abia puntua asko jartzeue hogeigarren mende hasieran. Izane, hogeigarren hamarkadan edola, hasi zen garrantzia ematen zientzia ba, hezkuntzaren bidez, divulgazioaren bidez, gizarteratzekoa. Zientzilarik akademikoak kontuatu zian zientziak ezingo zula aurreain baldin eta gizartia ez bazun kontun hartzen. Halare kultura zientifikoan aldaketa handia eman zan bigarren mundu gerran. Izan ere bertan kontuatu zian zientzia etzala ezain objektiboa, ezain desinteresatua, etzeola ideologotatik aparte. Baizik eta bere alderdi iluna bazazkala, eta zazkan alderdi ilunak inoiz baino ilunagoak izan zitezkela gizartearentzat eta denon ongizatearentzat. Orduan, bigarren mundu gerra pixkat, esango dugu, lasaitu zanean, eta dena, mugimendu sozial ugari jarri zian martxan. Eta bertan, ba, zalantzan jarritzen, o galdetzen ziren bere buruari, aber, zeintzu zian zientzia eta teknologian benetako helburuak. Zene finantziatu bertzitun, zeintzan bere egin beharra gizartean, autoritate berezi bat merezi dute, ze eragin izan behar dute. Orduan, pixka bat hori da, egun horrein ikan ere ez tabean jarraitzen duten gai batzuk, baina egun urtetan, berroita marrutetan bakarrikan ja aldaera handia jaso du. Zergaitik deitzen zaio kultura zientifikoa? Kultura bat, da azken finean, gizarte batek bere ganatzen ditun jarrerak, ohiturak, azken finean bizi estilo bat. Eta nik uste eguna geria dela, teknologia eta zientzia gure parte diala. Gure aitona monai esan ezkeo iratzargailu bat behare bai mobilakien jarriko genula, erotzat hartuko gintuzkete. Eta egun ere, segun zer egiten dugun, esate dute, aber, zeitezue. Eta nik uste hori dela erakusle azkenean zientzia eta teknologiakin jarrerak, ohiturak eta bizi estilo bat garatu egula, gure gizartean ere azpitalde batzuk oraindikan bere ganatu ez dutena. Behin ondorioztatuta kultura zientifiko batean bai bizi behala, ne galdera da. Bertan bizi gea, bertako ohiturak eta jarrerak geure ganatu ditugu, baino bakiu kultura zientifikoak benetan erlazionatzen? Badakau kultura zientifikoan zer esan ikan? Badaukau eraginik, o guztiz agente pasiboak gea kultura zientifikoan? Nire ustez, arazo handiak ditugu kultura zientifikoakin erlazionatzeko. Izan ere, oraindikan, zientzialariak adituak bezala ikuste ditugu, adituak zentzu askotan. Eta maiz, ematen diogu autoritate bat, egin batean merezi dutela, baina beste batean gure buruak mugatzen ditugu haiei galderak egiterakoan. Jartzen ditugu estatus batean eta ez gea atrebitzen azken finean galdetzea, izan ere nizein naiz ezakatenean ezagutzarik berari galdetzeko. Orduan,
Nire ustez, kultura zientifikoakin erlazionatzeko dakagun arazorik handienen artean da, zientzilarik eta gizartiak komunikatzeko arazoa. Zientzia nola komunikatzea gukin? Zientziak gukin komunikatzeko dakan tresnarik onena, egun da hezkuntza. Hezkuntzan txikia garenetik ja zientziarekin eta teknologiakin hartu emanak izatea derrigortua gaude. Egun ezin duzu ez da pentsatzen ja lan bat entregatu dezakezunik eskuz. Ja ordenagailua behar duzu eta ez da gainea mugatu iten zaituen batean. Gainea horrek zera egiteko azken finean txertatzen digu zientziaren metodologia gure metodologia bilakatzen dugu. Egun baten batek metodo zientifikoa edo hausnarketa zientifikoa ez dan argudiaketa bat aurkezten badigu, ez balin bada zientifikoa, esango dugu ez dala razionala. Aldiz, zientifikoa balin bada, beti razionala dala esango dugu. Orduan, iruditzen zait, kultura zientifikoa pixkat mugatzen ari dela, zientzia, hainbeste azpimarratzeagatik eta kultura pixkat alboratzeagatik, gizarteak izan dezaken parte hartze hori, ez dana hain zientifikoa, esango genuke. Beste zea bat, beste tresna bat zientzia daukana da, edabideak. Hor dazkagu internet, telebistako berriak eta beste hainbat. Arazoa zein edabideekin eta zientzia komunikatzen zaigunean, askotan ez dugu ulertzen zientzialariak zer esan nahi diguten. Dakigunez zientziak hizkuntza berezi badaka, teknizismoz betea dagoena eta askotan azalpena handia eman arren, ez dugu ulertuko ez azalpena eta are gutxiago ondorioa. Orduan jan egiten dugu, ez goaz haratago. Eta orduan edabideak baditugu informazio hori jasotzeko, baina askotan ez da asmatzen, zer nola jasotzen den. Eta alaren ere uste, zientzia gizartearekin erlazionatzeko dakan biderik indartsuena dela teknologiak. Egun, zientziarekin bizia gehien bat, zientziak teknologikoki dakan espresioagatik. Baina nik uste geotargiago dagola, teknologia horren abiadura azkarrean doala, ez dakigula kontrolatzen. Teknologiak gu kontrolatzen gaitula. Osea, teknologiaren kontrolaren kultura ere badaela kultura zientifiko hori. Arazo horiek ikusita, nire ustez, arazoa ez da beti zientziarena, baizik eta askotan gizartearena. Lehen esan bezala gizarteak beldurra du askotan galdetzekoa. Ez dakin nola galdetu, ez dakin nola komunikatu. Bere burua kuestionatzen du, zientzia kuestionatu beharrean. Eta gero horrek nundaka eragina, azkenean ez badugu galdetzen eta ez badugu zientziarekin bizitza hori hartzen, parte hartzea ere ez da gauzatzen. Eta azkenean gizakiak era eta gure parte hartzera inoa ez balin bai joa ikusiz gero ere, gure partea azkenean gure interesa ere mugatu egingoa. Hori dela eta nire ustez egin beharrak dia besteak beste ba, gizartean interesa piztea, baina horretako dibulgazioa beharrezkoa da. Gaur bezalako jardunaldiak azkenean beharrezkoak dira ez izateko zientzia hezkuntzan eta eskolan erakusten dituguten gauza bakarrik baizik, gauza bat benetan esperimentatzen deguna, zientzia guk ere ikitzen degula. Ez dakit, parte hartzea badaukagula zer esana. Eta zientzia erakargarria dela azken finean. Nik uste lan handina daola hori transmititzen hemen daudenei eta kalean daudenei eta ez pentsatzea zientzia lehen uste zen bezala gauza objektibo, itxi eta ikutu ezina zela baizik eta gu gaudela azken finean kultura horren atzean eta lehen esan bezala kultura zientifikoa komunikatzeko beharra handia dela, edatzeko beharra handia dela, eta estimulatzekoa oraindikan eta handiagoa. Eta besteik be, hoxean aurkezpena.
Eskerrik asko, Leire. Guain, galderaik badik badao, mesedez? Eskerra gaingo, ez? Ba, urrengo txarrara mugituko gea. Urrengoa da Yolanda Calpasoro, zuzenbideko ikaslea da. Eta berak hitz egingo digu gaur egun hainbeste hitz egiten den hipoteken inguruan. Besterik gabe. Markatu. Eta gaur hipotekari buruz itzengo dizuet. Aitzen da? Vale. Gargarko gaia dalako eta benetan interesgarri irutu zaitelako sortzen dituen arazoak aztertzea. Lan hau hipotekari buruz izango da, baina batez ere aurrenengo etxe bizitza erosteko erabilioi dena. Ziurrenik etxe bizitza bat erostea pertsona batek bizitan egingo duen eragiketa ekonomikorik handienetariko bat izango da. Eta normalean, zenbateko handi izango duen erosketa hori egiteko, mailegua edo kreditua eskatu beharko du. Eta normalean, etxe bizita horren gaineko hipoteka baten bidez bermatuko du. Eragiketa hain garrantzitsua izanik, funtsezkoa da hipoteka maileguak eskatuko dituen eragiketaren oinarrizko ezaugarriak ezagutzea. Bai, eskaintzak onleratu eta euren premietara hobekien egokituko dena aukeratzeko, bai, kontratuak hartzen dituzten betea berrez jabetzeko. Bueno, testu inguru moduan, gaia sakonki aztertu horretik, esan dezakegu, Espainian, onura ekonomikoan, ekonomiko denboraldietan, errastasun gehiagerikein eman direla maileguak. Ez bakarrik aurrenengo etxe bizita bat erosteko, baizik eta bigarren etxe bizita bat erosteko, kotxak erosteko, oporretara joateko. Gaur egun, finantzia eta egiezin aldorreko burbuia lertu izanagatik, familia ugarik etxeak galtzen ari gara, krisi ekonomikoan sartu eta enplegu zuntxipenarekin gehiagi eskaini ziren mailegu hoien kuotak ezin ordainduta. Lan honen helburua orduan, gure hipoteka sistemak dituen akatsak azaltzea izango da eta nolabait hau aldatzeko proposamen batzuk ikustea. Orduan, lehenik eta behin zer den hipoteka aipatu beharko dugu. Eta hau, lege hipotekarioaren 104. Artikuluan aurkitzen dugu. Hipotekaren bidez, ondasun batzuk bete behar bat betetzeari lotuta geratzen dira. Ondasun horien edukitzaia edo zinen zainik ere, bete behar hori bermatzeko eratzen da hipoteka. Orduan, hipotekaren eskritura egiteko momentura, zordunaren erantzukizuna mugatzeko kontuan izan behar ditugu legeak barneratzen dituen aukerak. Izan ere oso ezberdinak izango dira ondorioak bat edo beste hartuta. Beraz, zordunaren erantzukizuna hipoteka maileguan ondaren zenbatekora mugatzeko mailegua formalizatzean hitzartu beharko da, nahiz eta gerora ahal izango den ona izango zen, hasieratikan ondo finkatzea. Zer bestela, gertatzen dena da, zordunaren eta hartzekodunaren hitzartumen hau ez baldin badago, kode zibilaren 1911. Artikulua jokatuko duela. Eta artikulu honen bidez, erantzukizun pertsonal mugagabeak jokatuko du. Eta horrela, pertsonal zordunak hipoteka esekutatzean etxea galtzaz gain, izugarrizko zorra mantenduko du. Eta bere etorkizuneko ondasun guztiekin ordaindu beharko du zorra kitatu arte. Ikusten denez, hitzarmen horrek ondorio oso ezberdinak ekartzen ditu. Edo erantzunkizuna hipotekatutako ondaren zenbatekora mugatzea, edo erantzunkizun pertsonal mugagabea izatea.
Izan ere, ez da oso zaila izaten egoera dezeroso honetara iristea. Hain zuzen ere, maileguak, zordunak, hiru hilabetez, bete barrak beteten ez baditu, hau da, kuotak ordentzen ez baditu, maileguan maitutat jotzeko aukera jasotzen hori da kontratuen klausuletan. Eta ohikoena zorrak itatzeko, hipotekadagoako ondarea saltza da, oraindu gabe dagoen zorra eta ordentzeke dagoen kapitala berreskuratzeko. Orduan, eragiketa hau egiteko banketxeak bi aukera dazka. Lehenengoa, auzibidetik, hau da, auzitegiaren eskuartzaren bidez egitea. Edo bestela, auzibidetik kanpo egitea, hau da, prozedura judizialara jo gabe notariaren esku hartzarekin jarri ahalko duela ondasuna salgai. Eta jakina denez, bezeroaren eskubideak hobeto babesteko lehenengo aukera askoz ere hobeagoa izango da. Arazo hau izanik, honi aurre egiteko, botere publikoak hainbat neurri ezarri ditu, dekretu ezberdinetan jasoak. Baina errege dekretu hauek ez dute oinarrizko arazoa konpontzen. Esan daiteke makillaje operazioa bat besteik ez direla izan, ze ez dute arazoa sakonki abordatzen. 2012an egin ziren bi urtez exekutatzea geldiarazteko, krisia epe honetan bukatuko zelarik pentsatuz. Hala eta guztiz ere, aplikazio esparrua oso txikia da eta arazo bera duten familien portzentai oso txikia barneratzen zuen. Bestalde, hemen, Euskal Herrian, Eusko Jaurlaritzak hipoteka bitartekaritza zerbitzua sortu du. Ohiko etxe bizitza erostearen ondorioz, gainzorpetu diren pertsonentzako pentsatua. Helburua, zorra alik eta baldintzarik onenetan kitatu alizateko baldintzak balditzen bitartekaritza lana egitea da. Orduan, ondorioztatu dezakegu hipoteka legea ez dela bidezkoa, beraz aldatzea ezinbestekoa aurkezten zaigu. Izan ere, hipotekak erregulatzeko araudia onartu du Europar Batasunak urtarril honetan. Zuzentera bat egin dute, non Europan eskaintzen hipotekei buruz, hipotekei zuzenean eragingo dien araudia onartu da. Helburua, Europan etxe bizitza bat erosteko garaian, banketxeak edo aurrezki kutxak maileguak eskaintzen dituzten herritarrak babestea da, eta informazio publikoa sakontzea, bultzatzea edo indartea. Araudia bidezkoagoa izateko ondorengo proposamenak egin daitezke. Adibidez, banketxeak auzitegitik kanpo ondarea saltzen badu, zordunaren jakinaren gainean jartzea derrigorrezkoa izatea. Bestalde, interesgarria litzateke, zordunak zorra exekutatzean etxean gelditzeko aukera izatea, baina alokairu moduan. Komenigarria gertatuko zen ere, lege hipotekarioaren 140. Artikulu hau da, hipotekatuko ondaren erantzunkizuna bakarrik izatea, berariaz jaso dadin behartzea. Eta beste aukera bat izan zezaken, exekutatzera duran etxea balio handikoa izan ezkero balio txikiago batengatik trukatzea. Beharrezkoa iruditzen dugu ere bai, legeria berrian exekutatzera duan ondaren balioa beti epaiak finkatzea eta ez banketxeak. Gaur egun askotan banketxeak finkatzen baitu. Bestalde batetik, abusuzko klausulei dagokionez, interes handikoa gertatuko zen bertan bera usteko eskaera alderdiak zein epaiak ofizioz egiteko aukera jasotzea. Eta bueno, hauek izango lirateke besteak beste guk ikusitako proposamen batzuk, ziurazki proposamen gehiago bururatuko zaizkizue zuei. Horrela, ondorengo galderak aurkezten zaizku guri. Zergaitik ez dira funtsezko lege erreformak egin? Ze interes daude jokoan? Zergaitik ez dira usartzen sozialistak ere? Zer ondorio izan dezake erreformak maileguen prezio eta baldintzetan? Zergaitik da garrantzitsua bateratzea Europa Batasuneko araudia? Batez ere, banku sistemak eta bankuak erreskuratzeko bideak Europa Batasunaren esku egongo direnean. Eta eskerrik asko, Yolanda. Galderarik egin nahi, norbaitek?
ba, urrengo txarla Sara Lopezek emango digu. Kimikako ikaslea da eta begiak eta landareak du izena bere txarlak. Ba, egunon eta eskerrik asko etortzeagatik, ni begiak eta landerei buruz hitz egingo dizuet. Lehendabizi ikusi behar dugu, hau, biztuta dago, zergatik ikusten dugu edo zergatik hostoak berdeak dira. Eta hau ulertzeko lehendabizi ba, argiaren eta materiaren izaera ulertu behar dugu. Bi fenomeno hauek oso ezberdinak diruditen arren, fenomeno fisiko-kimiko berdinarengatik gertatzen dira. Lehendabizi argiaren natura ikusiko dugu pixka bat. 17. mendean bi teoria zeuden, Newtonek esaten zuena, hau da argiak partikula izaera zuela. Eta hau, honen bidez errefrakzioa eta islapena azaldua zuen, baina adibidez beste bi fenomeno zeuden argiak ematen zituena difrakzioa eta interferentziak ezin zituela azaldu. Hau azaltzeko Huygensen teoria zegoen, eta hau dio argiak uhina izaera daukala. 20. mendean demostratu egin zen argia partikula izaera eta uhin elektromagnetikoa izaera duela aldi berean. Eta hemen ikusi dezakegu argiaren espektroa, bere espektro elektromagnetikoa. Argia uhin luzera ezberdinak dauzka, eta hauen arabera energia ezberdina daukate. Hemen daude energia handiak dituztenak, eta hemen energia txikikoak. Eta esan beharra dago baita eremu ikuskorra bakarrik alde hau dela. Hemen espektroza daukagu eta alde txiki hau bakarrik dela ikuskorra guk ikusten duguna. Zientzialariek ikusteko, ulertzeko zer elkarrekintzak zituzten materia eta argiarekin esperimentu ezberdinak egin zituzten. Horietako batzuk dira espektroak. Eta guk hidrogenoaren espektroa aztertuko dugu, ze hau da atomo horik sinpleena, orduan horrekin hasi ziren. Espektro bat egiteko lehendabizi argi iturri bat, hemen hidrogenoak daude eta argiturri bat bidaltzen zaie, hau, interakzionatzen du argiarekin, eta prisma baten bidez argia bere osagaietan manatzen da, eta pantalla batean prismat, osea, ikusten dugu egin dutena. Eta hau egitean, leku konkretu batzuetan marra batzuk agertzen zirela ikusi zuten, eta ez dela espektro osoa agertzen, hau da ez dela hortzadarreko kolore guztiak agertzen. Gero baita emisio espektroa egin zuten. Hau da, hidrogeno atomoak igorritako argia ikusteko. Berdina egiten da, baina argi iturria itzali egiten da. Eta hau behidaltzen ditu, eta lehen ikusitako lekuetan, marra beltzak zeuden tokietan, orain koloreun marrak agertzen dira. Eta bakarrik hor. Beraz, bi espektroak elkartzean ikusten dugu hortzadarraren kolore guztiak. Eta hau, hidrogenoarekin egin zuten, baina beste batzuekin, beste elementu batzuekin baita, eta ikusi zuten berdina gertatzen zela. Eta esan beharra dago baita, denbora guztian esperimentua egitean, espektro berdina agertzen zela. Leku batzu, konkretu batzuetan marra beltzak, eta denbora guztian berdinak. Eta espektro bakoitza, elementu bakoitzari dagokio eta bakarrik bat dauka. Beraz, lehen zegoen teoria ezin zuen espektro hauek azaldu. Horretarako beste teoria bat behar zuten eta gaur egun erabiltzen dugu teoria kuantikoa. Horretan esaten digu nukleoak protoi eta neutroi osaturik dago eta hauen inguruan elektroiak biraka daudela. Elektroiak non daude jakiteko guk Schrödingeren ekuazioa erabiltzen dugu.
hurbilketa batzuen bidez elektroia egoteko probabilitatea espazioen puntu batean eta bere energia kalkulatu dezakegu. Horrela, orbitalak deskribatzen ditugu. Elektroia egoteko probabilitatea handia daukan espazioaren eremua da. Oroar, bueno, hemen dauzkagu hidrogenoaren orbitalak, oroar orbital bakoitza energia konkretu bat dauka, eta ezberdina da beraiekiko, eta beraz hemen ikusten dugu elektroia ezin duela dozein tokitan egon. Leku konkretu batzuetan daukala probabilitate handiagoa egoteko. Eta behin, hau ikusita, ulertu dezakegu lehen agertutako espektroen zergatia. Atomo batek fotoi bat absorbatzean, oda argia absorbatzean, justu bi mailen artekoa, aurrean ikusi ditugun bi orbitalen arteko energia berdina baldin badauka, elektroi bat maila handiagoko orbital batera pasatzeko gai da. Orduan, bakarrik atomo baten espektroa egitean bakarrik absorbatu egingo ditu energia trantzizio hoien energia, hau da, mi mailen arteko energia dauzkan fotoiak. Horregatik ez da agertzen espektro osoa eta bakarrik leku konkretu batzuetan agertzen zaizkigu marrak, justo energia hori daukatenak. Eta emisioan antzeko gertatzen da, baina elektroia energia handiko maila batetik energia basuko maila batera agertzen da, osea joaten da. Bueno, eta orduan ikusi dugu atomoak ezin dutela edozein energia izan. Eta molekulekin baita antzekoa gertatzen da, baina orbitalak konplexuagoak dira, baina funtzean berdina da. Eta orain azalduta bai, ulertu dezakegu zergatik hostoek daukaten kolorea. Normalean ikusitako trantzizioak ez dira eremu ikuskorrean gertatzen, baina lotura bikoitzkon jokatuak daudenean, hau da. Hemen ikusten duzue karbono-karbono lotura bikoitza, gero bakuna, gero bikoitza, gero bakuna, hori da lotura bikoitzkon jokatuak izatea. Trantzizio hauek trantzizio hauek eremu ikuskorrean gertatzen dira eta horregatik absorbatzen du argia. Hostoek pigmentu batzuk dituzte, hauek, hau da klorofila adibidez, talde hauek dituztela. Orduan argia absorbatu dezakete. Pigmentuaren arabera mailen arteko diferentzia ezberdina denez, kolore ezberdinak absorbatzen dituzte. Adibidez, klorofila, hemen daukagu klorofilaren adibidea, kolore guztiak absorbatzen ditu berdea izan ezik. Orduan, argia hostoetari zuzentzen zaionean errefraktatzen den kolorea berdea da. Hori delako ez duena absorbatzen. Baina, udazkenean zergatik daude beste kolore batzuk? Hostoek beste pigmentu batzuk dauzkate, ez bakarrik klorofila. Eta udazkenean izpi gutxiagoa llegatzen dira lurrazalera. Beraz, fotosintesiarekin ez dute behar bezain energia lortzen. Horregatik, klorofila desagertzen joaten da eta beste pigmentu batzuk agertzen dira, izaten dira nagusienak. Orduan hauek beste energia batzuetan absorbatzen duten ez argia, beste kolore batzuk ikusten dira. Eta behin, hostoek zergatik daukaten kolorea jakinda, zergatik lortu dezakegu kolore horiek ikustea. Argia gure begietara iristen denean, zenbait prozesuen bidez, gure argia erretinara iristen da. Bertan, argia harrapatzeko molekula bat dago, hemen azpian daukazuena. Honek, lehen ikusitako lotura bikoitzak konjokatuak dituzte ere. Eta baina honen garrantzia da argia iristean bere egitura aldatzen duela. Absorbatzean bere egitura aldatzen du. Eta lehen ikusitako molekula egoera honetan baldin badago, proteina baten barruan dago. Baina argia absorbatzean
bere egitura aldatzen duenez, ja ez da sartzen proteina honen barruan, eta ateratzen da. Fenomeno honek seinale bat ematen du, eta horrela gero beste fenomeno batzuen bidez, ba, gure ikusi dezakegu. Baina zergatik daude koloreak? Aurreko proteina ezberdinak daude, ospin izena dutenak. Eta trantzizio, proteina ezberdinak daudenez, ba, trantzizio, energi trantzizioak baita ezberdinak dira. Beraz, lehen ikusi dugun bezala koloreak energi ezberdina daukatenez, ba, kolore bakoitza absorbatzean ospin proteina bat edo beste liberatzen da. Horregatik, seinale ezberdinak sortzen dira kolorearen arabera, eta horiek pues, garunera iristean, ba, irudia ikusi dezakegu edozein kolorekin. Eta honekin ditugun ondorioak, ba, ikusmena eta fotosintesia oinarri berdina duten bifenon dira, naiz eta oso ezberdinak diruditen, eta ongi ulertzeko teoria kuantikoa behar da. Beraz, fenomeno naturaren ulerbena gure ezagutza handitu eta aplikazioak ekar ditzake. Eta, jazta. Eskerrik asko, Sara. Galderarik? Bai, lehenengo galdera. Aurrea. Hori izan daiteke, ez nago ziur, baina erretin, osea, proteina hori, ospina, lehen ikusitakoa, ba, kolore ezberdinen arabera, ba, bat edo beste liberatzen da, agian daukate proteina batzuk bakarrik egiten dutela trantzizioak kolore, bai, hori, bakarrik txuria edo grisa edo beltza, eta agian horregatik izan daiteke, baina hori da nire iritzia. Eskerrik asko. Besterik? Ez, na. Atzean. Txen, mikrofono. Agian bada lehengoaren antzekoa, izango dutela arazoren bat daukaten proteinekin edo, eta agian ez daukate behar bezain proteinak edo dauzkatela aldatuta edo ez daukatela zerbait horrekin izango da nire ustez. Baina horren inguruan ez nahi zaditua, así que... Bai, besterik? Eskerrik asko, Sara. Beste behin. Gorde bestela. Gorde galderetarako, ez? Galdera behar nahi zorain. Posterrak jartzeko. Bueno, eta... Oain, urrengo txarlak... Aritz Ruiz, Martin Recondo, Iker Zubillaga, Julen Sousa eta Jamie Mantillak emango digute Inkunbegen inguruan. Saltuta ez zuek gai. Aurkezpena, bai. Bueno, kaixo, gu Martin Recondo, Iker Zubillaga eta Aritz Ruiz geha, eta aurtengo proiektua da inkuba gailu bat. Eta guen esplikatu ikustu nola ze materiala erabili deun, da nola funtzionatzen dola. Bueno, ba, inkuba gu sortu deu izena eta logoa, eta hemen ikustezunez, ba, hau da gure logoa, txita bat.
Gero, ba, oi, ba, inbar genuna zan, inkubai bat asmatu, baino, pixkat, ba, guretzat pixkat zai izan zen, ze Arduinokin inbar genula, dala elektronikako plaka modu bat bezalakoa. Da, bueno, ba, horrekin saietu geha, daula, da, gure ideia izan zen, gure irakasleana, gure irakaslea esan zigun, ba, eskola iritsi ginean, esan zigun, venga, ba, aurten ingo deu inkubai bat, eta, haber nola teatzean. Da, proiektu hau ez da gutzat izango da, ume txikintzako, ba, behaiek ikusteko nola inkubai bat baukaten, ba, aurrotz bati bizitza ematea, o, orte nola teatzean bizitza. Ba, bueno, ba, nola funtzionatzen hau pixkat. Ba, inkubaiun sartuko dugu arrotz batut, ez dute arrotz guztit balio, bakarrik fekundatuta balio dute. Osea, imaginatu, eroskiko ez dute balio, bakarrik, ba, baserriko, osea, fekundatuta egun baia. Ta, bueno, ba, inkubaiun egun badute egoita bat egun. Ta, da, oi. Bueno, ta zer dan Arduino? Ba, Arduino da ordenagailu txiki bat bezalakoa, baino plaka bat txiki baten sartuta. Da, gero Arduino, bo, plaka hortan, bauka usartzea nahi deun, nahi deun programa sartu eta nahi deun aiteko. Ta gainea, ba, softwarea eta hardwarea librea da, eta bauka edo zoritea horrekin. Ah, bueno, eta gero bai, aginduk da hoi, ordena jokin sartzei jau. Oen materialak ikusiko ditugu, eta daude bi ataletan daude. Bat da Arduinoekin zer ikusi daukatenak eta beste batzuk ez daukatenak ezer zer ikusik. Lehenengo hasiko naiz Arduinoekin zer ikusi daukatenekin. Displaya ikusten bezala hemen dago eta hor atakoa zenbat ze temperatura on, zenbat egun faltaian osea txita ateatzeko, 21 egun hor jarriko. Eta ze zetasun dago inkuadra barrenen. Ikustezun bezala hori da temperatura eta zetasun sensorea, eta hori ur sensorea. Eta barrenen kokatutakun goia, bat hor, osea, temperatura eta zetasun sensorea horratzen, eta ur sensorea jungoa hemen. Ikustezun bezala urakin, eta ura faltatzenen ba, pitatu ingo, eta orduan ur gehiago sartu harko jo. Serboa eta arrautzan jartzeko basea. Arrautzak jartzeko basea indeu hor ikuste dituzuen piezak daude inda impresora 3D batekin, eta ikustezun bezala, ba, hemen goran dago zergoa eta ba, hemen osa, muitu ingo. Ola. Berez, orduro muitu behau. Orduro muitu behau, ba, ez da izen behar. Eta relea. Relea da hemen barrenen dihoa eta behakiten funtzioa da temperatura gutxia honen resistentzia martxan jarriko. Haidez, ba, hogeita mazazpi grauk pasatzeitu nen, ba, relean bidez, resistentzia berotzeaz bukatuko. Eta gero... Eta... Ba, eta hoi. Eta... Ba, hogeita mazazpi gradu haidez, ba, ez danen iristen, ba, piztu ingo, eta iristanen, ba, itzali ingo. Da, etengailu moduko bat bezala, etengailu funtzio berdin egiteu. Eta, gero daude, Arduinoekin zer ikusia ez daukaten gauzak. Eta... Eman. Eta... Horien barruan sartzea erresistentzia, da hola ikerrek esan duen bezala, zera, errela hilotuta. Eta hon egiteuna da, zera, inkubagailuan, zera, giroa berotu eta hori guztia. Gero da, zera, ventiladorea, hon egiteu da,
honekitona, zera, inkua gaiun daun, humedade guztia, zera, inkua gaiu guztitik anbuitu. Eta, geho, zera, gure inkua gaiu buruz, zera, jakinen almazuek informazio gehiago lortu edola. Jakin dezazuela gaudela Twitterren, Facebooken, eta geho gure bloga daukaula. Eta, geho, ingenun, zera, kuentat iriki genuen goteon, eta hor alde zuena da dirua donatu eta gure proiektua aurrean mateko. Eta eskerrik asko. Batzen jarriko du. Eskerrik asko. Ura falta dela jartzen du. Sartzen bat ez dute bero-bero dago. Txasta. Bai. Oso no. Galderaik badao? Yes. Bat. Txin, txin. Ba, urrengo txarla, testuen interpretazioa, eta Ander Barrenak hitz egingo digu. Sartuta izan. Txarla. Mikrofona hi. Vale. Mikrofona hitz egizu. Estela, asko mugitzen mazai peian ezo mikrofona. Vale, ando. Estela, estela, komanditzen. Bueno, ba, eskerrik asko etortzeagatik, ni Ander Barrena naz, eta informatika fakultatetik nator, eta, bueno, nahena da lanian isa taldean, doktorego tesia egiten, eta, bueno, ba, hori da izenburua. Pixkat, ez da usartu dena irakurtzen, normala, zuek eratu testuen interpretazioakin, bale? Bueno, ba, demagun interneten gabitzela ez, eta blogeko sarrera bat irakurtzen gabitzela. Ba, bueno, adibidez hau. Irakurtzen hasten garen einean, ja, bigarren hitz aurkitzen duguna Lucy Walsh banik ez dakin hor dan. Eta ze da joera arruntena, ba, bueno, Wikipediara joez, eta bilatu ea Lucy Walsh nor den, eta ez duzu, bale, badakin hor dan. Aurrera jarretzen dugu testuan, eta Eagles dator, eta bon, ni bakin musika talde bat dela. Baina, bon, ez dagoetan informazio asko ez, orduan berriz Wikipediara. Behiratzen dugu, eta, bueno, ja, irakurtzera gueltatzen ez, eta pixka testuaren ariaia galduta duko, guz? Ba, bueno, zein da nire tesiaren helburua? Ba, zuzenean informazio guzti hau ja testuan agertzia esteka bidez, bale? Lucy Walshen esteka, klikatu eta Wikipediara, bale? Hoi da nire motivazioa. Zertarako, ba, bueno, irakurleari testua ulergarriago egiteko, eta bintzat bere jakin mina asetzeko, ba, baliabide guztiak eskura jartzeko. Eta, bueno, guzti hau automatikoki, bai, makina batekin bierda gauza bada.
Zintzu dira arazo nagusiak, ba, demagun beste testu honetan, Joe Walsh agertzen dela. Eta, bueno, Wikipediara jo eskero, bat baino gehiago daude. Bat musikaria, bestea beisbol jokalaria eta politiko bat. Zintzu dira arazo, ba, hori, izen berdin batek, artikulu edo entitate ugari erreferentziatzea, edo alderantzizkoa, entitate berdina, demagun musikaria, testu baten hartu daiteke Joe bezala, Joe Walsh bezala, edo Joseph bezala. Bale, horrek izango dira, guk eta, bueno, makinak baita gehiago dituen arazoak. Oin ikusiko una aplikazio, atasonen aplikazio zuzen bat. Guk adibidez, zuen bizitza normalean Google-eko bilaketa batean, jartzen bat zua adibidez, hor goian jartzen da, Joan Walshen diskografiari buruz informazioa gure zuela. Ba, bueno, Google-ek, zuzen egite dutzuna da, lehenengo esteka, Wikipediako diskografiara, eta bigarrena, tipoari berari dagokion horri alde, ez? Bueno, ben ikusten da, tasa honen ja, aplikazio zuzen bat. Zer gehiago, dokumentu asko hartzen baitugu, eta bertan agertzen diren izen guztiak etiketatzen baitugu, zer lortu daiteke, ba, bueno, entitate edo artikuluan arteko erlazioak erauzi daitezke. Honekin zer lortzen da, ba, inguruan ikusten dugun beste guztia, ez? Ba, Joe Walsh dagozkion diska guztiak, eta bere ari dauken informazio guztia bertan jartzea. Hiru hitzekin egindako bilaketa batekin soilik, bale? Ba, bueno, zein izango da, makinak ekiko da metodologia hau dena egiteko, ez? Ze hiru pausu nagusi daude. Bat, izen aipamenak identifikatu, kasu honetan Joe Walsh, Lucy Walsh baita hor dago, Ashley Simpson eta beste guztiak identifikatu lehenengokoa. Bigarrena zein da, izen bakoitzerako hautagai posible guztiak sortu. Eta azkenik, desanbiguazioa. Zer da desanbiguazioa? Aukera posible guztien artean, egoki aukeratzea makinak. Ba, bueno, guretzako kasunetan ataza erresa da, ez? Zebaki gu testua musikari buruz hitz egiten dagoela, ba, bueno, zuzenean etiketatu genuke musikariarekin. Ba, bueno, nola ikasten dugu makinak guztia? Ez, nola daki makinak izen hori identifikatu behar duela testu batean. Ba, bueno, gu Wikipediara jotzen duen bezala, gure algoritmoak ere Wikipediara jotzen dute. Ordan esatu dut zau, bueno, Wikipedian etiketatu azaldu bada Joe Walsh, adibidez, horri alde honetan etiketatu azaldu da. Ba, zuk ere etiketatu. Dezente simplea, ez, bueno, ez da inzimplea, baina, bueno. Gero zer, esatu dugu, bueno, hautagai posiblea sortu behar dira, ez, hiru hauek. Informazio hori Wikipediatik aterako du, berak bai badaki Wikipedia osoa prozesatuz, izen bakoitzetik ze artikulutara joango den esteka bakoitza. Informazio hori eskuratuta dago. Ta orain, azkenengo pausa zuen da, desanbiguatu. Algoritmoak musikari aukeratu beharko du. Nola irakatsiko dugu makinari, informazio hori guztia irakurri, interpretatu eta erabiltzen. Ba, bueno, hori da nire tesiaren muina, eta hortarako algoritmo ezberdinak daude. Badaude batzuk, grafoetan oinarritutakoak. Adibidez, Wikipedia grafo bat bezala ikus daiteke. Zuk orrialde bat hartzen baduzu eta bertako esteka guztiak, adibidez Lucy Walshenak ikusi dugu esteka badokala Joe Walshena, ez? Ba bueno, hor lotura bat ere sartzen da. Joe Walshetik badakigu esteka bat egongo dela Ringo Starrera. Ringo Starretik Beatlesera. Ta horrela, esteka guztia saltzen baditugu grafo bat bezala ikus daiteke Wikipedia. Demagun ondoko grafo hau. Orduan, dokumentu berri bat etortzen den momentuan eta Joe Walsh desamigotu nahi baldin badugu, nahikoa izango da hautagai guztiak grafoan kokatu eta zer ikusiko dugu, bueno, musikaria alde honetan egongo da. Eta beste biak agian alde honetan, ez? Ondoren, testu inguruko izenak bilatzen baditugu, Lucy Walsh adibidez eta grafoan kokatu, ikusiko dugu zuen alde honetan agertuko dela. Horren, ikusiko dena da, entitateak edo artikuluak, ez, grafoan toki berdinen azalduko direla. Horren, hala makina jakin dezake, ez, bakasun honetan musikaria dela. Baita, eredu bayesiarrak edo probabilitatean oinarritutako ereduak badaude. Hau ez ere egiten dute, ba, bueno, testu inguruaren arabera, esango dute zein probablea den hautagaietako bakoitza. Kasu honetan, barri dago esango, bueno, asko ze probableagoa izango da musikaria agertzea testu inguru honetan, ez? Eta bestalde daude, ikasketa automatikoan oinarritutako sailkatzaileak. Hau ez zer dira, ba, bueno, eguraldi iragartzen duten algoritmoen berdinak. Ze egiten da, datu pilo bat pasatu, eta algoritmoak berak badaki iragarpen bat egiten, ez? Eta, bueno, eguraldean iragarpenak ez dira inonak izeten, baina, bueno, atas honetan oso maitzaunak ematen dabe algoritmo honek. Bueno, eta hori ikusteko pixkat ze disziplinak parte hartzen dauen ikerketa honetan, ba, bueno, nik esan bezala isa taldetik nator, eta bertan gabitz bai informatikariak eta hizkuntzalariak elkarlanean. Informatikarien lana zein da, bueno, matematika asko jakin behar da, estatistika, algoritmoak, algebra, vektoreak, matrizeak, bueno, kontu guzti hori oso garrantzitsua. Eta bestalde hizkuntzalaria baita elkarlanean gabitz. Zergaitik, ba, bueno, semantika, sintaxia, morfologia, sintaxia ikusi, batxierroan hor, egiten duzunean, analisi sintaktika eta honetan zetako balioko dago. Ba, bueno, ba, hemen adibidez, algoritmo bat esaten motzazu, Lucy Walsh agertu dela Joe Walshekin, bale ondo dago. Baina esaten motzazu, subjektu bezala agertu dela izan aditzarekin eta ez dakiz gehiago, ba, algoritmoaren zatez, semantikoki esanguratsuago da guzti hau.
Ba, bueno. Eta oin amaitzeko pixkat, jarriko zutena betiko kontua, ez, makina eta gizakien arteko, ba, bueno, pike hori dagoena, ez, azken aldean. Eta, bueno, nik izaten batzuen Michael Jordan, zure izan etortzak atzue burura. Ba, bueno, nahi baita, ez? Ba, Michael Jordan. Nik izaten nire algoritmoin Michael Jordan, eta ez da, bai, bai, saskibaro jokalaria bai, baina beste guztiak ere Michael Jordan die. Aktore bat dago, bueno, adimen artifizialean aditu bat, eta perretxikotan aditu bat. Eta, bueno, bera kapaz da baita, adibidez, bakarrik bi hitz horiekin esateko, bueno, ospetsuagoa da, saskibaro jokalaria, beraz hau bueltatuko zut, ez? Bera badaki Wikipedian gehiagotan azaldu dela, orduan, bueno, ba, berak ere esaten du, bueno, nik hau bueltako zut. Eta, bueno, baina pike bat daukina nire algoritmoekin da esan, bueno, a ber, aktorea bueltatzeko posibilitateak dauketen, ez, testu inguruan, izgako batzuk sartu, ez? Eta esan, bueno, Michael Jordan, eta esan, filma eta aktorea. Eta, pum, algoritmoa bueltatu zen beti, Michael Jordan, baina saskibaro jokalaria. Eta bueno, jarriko zau testu inguru pixkat errealago bat, ez, azpiko hori. Eta esan, bueno, Bill Murray azaltzen da, filmitza, ez? Eta, bueno, pasatzen dutan algoritmoa eta esan dutan, ez? Hau da, saskibaro jokalaria. Bueno, balago kontuekin, ikerketa arloan adibidez, paseu zeike bi aste, hiru aste, gauzak algoritmoa begira, tripak begira, eta ez tozu erkitzen ze pasatzen den, ez? Ba, bueno, jautzen nuen alde batera, beste gozatekin hasi nintzen, eta torri jaten, aste buru baten hola burura, derrepente, eta zena, jo, ekaro, Michael Jordane pelikulo bat inzauen, Space Jam, ez dakit esautu zuen. Eta nik esatuta bai, Bill Murray eta filmak eta ez dakit zelta, karo, ba, justo Bill Murray, Space Jamen agertzen da Michael Jordanekin. Ordan algoritmoak ondo bueltatzen duzten emaitza, eta izatez Michael Jordan da. Eta, bueno, ba, hemen, makinaia gizakiai pentsat behin irabaziotze. Bueno, nire alde esamio baita, azkenen gizaki batek irakatsi dutzala, makinari ez, eta Wikipediako ezagutza osoa, orduan, bueno, ziren normala dela ez, makina batek gu baino betxo jakitia batzutan. Eta, bueno, honekin ja, maitu eta aurkezpena, eta, bueno, dudaren bat ere baukotzu, ba, galdetu. Wikipedia bakit asko gustatzen zaigula, baino ezagita, ez, en, imaginatu testu batian elhuyarra azaltzeala. Bai. Ez litzake berez, bo, mundu perfektu batian hobeto izango elhuyarrea zuzenean bideratzea Wikipediara. Nahet esan, ez azken finean Wikipediari, osea, indar gehiago ematea bain dikan? Bai. Kontua da, bueno, aparte de Wikipedia erabilera askeko kontua dela, orduan, batzutan ezinezko izaten da, baita olako linka, bueno, hor beti dago polemika bizkat, baina, bueno, normalean erabiltzen dena Wikipedia zergaiti da, daukolako loturak beste gainontzeko beste gauza guztiekin. Zuke LUIR-eko web horria jartzen bozu, ez dakotzu informazio asko baita, osea, erlazioak esate dute, jakiteko LUIR hori dela eta ez da beste zerbait, ez? Informazio guzti hori Wikipedian dago, eta gainera, bueno, ez dakit, igual oin hankas hartuko, baina Wikipediara LUIR-eko horrira bideratzen mozu egoten bada, ez dakit dauen, fijo hor baukotzula LUIR-eko linka. Orduan, behin Wikipediara bideratuta, Wikipediako informazio oso hartu legezu, eta ia jarri baita bere web horria. Osa, azkenean Wikipediak lotzen dau pixkat beste guztia, esan diteke. Apa, lehenengo zorionak, ze, bueno, ni kazetaritza ikasi nun, eta uste olako gauza bat, benetan praktikoa dela, ze blogen munduan eta erokeri bada linkak jartzea. Aplikazio bat, temago, nik blog bat balin badukat, hau aplikatu nezak, edo bago helbururen bat, jendeari larazteko lako zerbait, algoritmo hauek pakitzetzen jen, programa baten bidez, edo aplikazio bat. Aukera badago, bai. Baina kontua ikerketa dituzunean zubituzuna da pixkat gauza txikiak, ez dizeten aplikazio mailako gauzak. Orduan, bai bai, badago behin ikerketa egin da gero eta guzti hori bai dago aplikazioa sortzeko aukera, hori bai dago. Eta gero integratzeko normalean behin aplikazioa sortuta ez dago arazurik onolako kontutan aplikatzeko. Eta bueno, hori esan biharra gaita erroreak beha izartzen ditula, osea ez da beti ziurra eta ez da beti ondo egiten, eh? Baina bueno, bai, aplikatu daiteke. Eskerrik asko. Nice, sweet.
Eta urrengo izlariak, Miren Amaia Belloso eta Lide Gurrutxaga. Hauek zuzenbideko ikasleak dira. Baiaz, jaurago dela. Bueno, ba egunon da eskerrik asko etortzeati danoi. Gu, ba bueno, beak aurkeztu gaitu geali zuzenbideko 5. mailako ikasliek eta bueno, gaur hemen itzengo deu, ba gai honi buruz, ez? Bidezkoa eta zilegi da beloaren erabilera mugatzea. Bueno, azken urte hauetan ugaritu indie ba erlijio konfesio ezberdinetako pertsona gure artean. Eta haietako askok ba bere erlijio aginduek ba eguneroko bizitzan betetze dituzte. Hori dela eta ba hainbat ezin ulertu sortu die gizartean, ze izane erlijio konfesio hoietako erlijio adierazpenetako batzuk die ba adibidez belu matie, okipa ematie, jihapa eta bar. Eta ikusi behar deu ba hori ba Espainiko estatu ereduen baitan ba bueno, posible da, neo gaizki ulertu horiek behintzet, ba, zerreatik sortzeien, ez? Espainiako estatu laikue da, baina era berien ba, neutraltasune eta berdintasune aitortze ditu. Eta, bueno, baita ere esan laiku edala, baina laiko positibu, eta horrek esan nahi du, ba, erlijioi olako ba, lehentasun bat ematza. Jola, orduan ikusiko deu, ba, kasu honetan erlijioa dirazpen horiek, belu eta bar, ba, ber, ondo egokitzeien testu inguru honetan. Bueno, orduan pixkat arazoa Lidek planteatun bezala izango litzeke ba, ba pertsona batzuk ba bai beloa emateagatik edo kipa edo dena delakoagatik, beraien erlijio adierazpenengatik barazok izate dituztela Espainiar estatun gauzatzeko. Ikusteko pixkat erlijio adierazpen horiek ze mugak izan ditzaketen garrantzitsua kontuan hartzea estatuan izaera bera zein den eta estatu horrek aurre ikusten dituen eskubidek eta baita ere printzipiok, ez? Eta modu hortan, ba, Espainiar estatua konstituzioak dioenez, zuzenbideko estatu sozial eta demokratikoa da, eta aldarrikatzen dituen printzipioen artean, besteak beste daude laikotasuna, neutraltasuna, berdintasuna eta diskriminazio ez da. Orduan, bueno, laikotasuna eta neutraltasuna printzipioen baitan da ideia da, estatuak ezin dula bere egin erlijiorik, nolait neutral agertu behar dula konfesio erlijioson aurren, ez? Eta berdintasuna eta diskriminazio ezaren ideia da inorrezin dela desberdin tratatu edo diskriminatu bere erlijio, arraza, sexu edo dena delakoagatik. Orduan, ba, bueno, horren bestez esan daiteke, bai musulman, judutar edo erlijio, konfesio erlijioso hauek daukatenen aurrean, ba, konstituziok bai aurrek usteula, bai erlijio askatasuna eta baitare norberaren irudia errespetatzeko eskubidea. Bai, bueno, erlijio askatasune pixketa aztertzeko, ba, lehenengo esan erlijio askatasunek ideologi, erlijio eta kultu askatasune barne biltzeitula, hau Espainiko Konstituzioen 16. artikuluna aitortzea, eta, bueno, aipaituten hiru tasun horiek, ba, pertsonaren nortasun erlijiozu zehazte be, eta hortaz, ba, pertsonaren duintasune. Kontzeptu hau erlijio askatasunena, ba, zentzu zabalien ulertzea, horrek esan nahi du, ba, gutxiengoan dauden erlijiuke babestu inberdiela, ba, nagutsi den erlijiuz gainez. Geho, esan gure Espainiako estatu nizaerie zein den kontun hartuta, ba, legiek kontzientzia askatasune aitortu, errespetau eta babestu inberdula, ez? Ta urrapenen aurrien, hori babestu. Espainiako konstituziok argiake erlijio askatasunen muga ba ordena publikoen urrapena dela, ez? Baina ordena publikue zer dela ulertze dugu, bada gainontzeko oinarrizko eskubideen egikaritza duzue eta segurtasun, moralitate eta osasun publikue.
Hau gure kasura aplikauta, ba, esan daun bezala leno konfesio erlijioso hoien erlijio adierazpen eta ze arazo da, bueno, ba, hor sortu da gatazkia, aber adierazpen hoiek ordena publikue urratze benez. Bueno, frogauta gera da azkenik ezetz, eta horren aurrin emandan arrazoietako bat izen da, ba, Espainiko estatuek ba, neutraltasune eta anistazune aitortzeitu neinien, ba, erlijio eta praktika adierazpen hauek ba, errespeta inberditula. Bueno, orduan, izatez, erlijio adierazpen hauek orden publikoa ez dute urratzen, baina, bueno, erlijio adierazpen hauekin talka sortuan edo arazoa sortuan esparrutako bat izan da batez ezkuntza ez. Zenbait okitan, debekatu izan dalako, bueno, bas, egual, beloa zeukan eska bati, ba, ikastetxea juteko ba, beloa kendu arazi eta olako gauzak. Kontua da, ba, hemen talka egiten dutena da, erlijio eskubide horiek eta ikastetxeek jarraitzen dituzten printzipioak, ez? Baina, bueno, modu honetan, esan barra dago, Espainiar Konstituziok esateula hezkuntzaren helburua dela, pertsonaren nortasuna osotara garatzea, bizikidetzaren printzipio demokratikoak eta oinarrizko eskubide eta askatasunak errespetatuz. Eta gero, hezkuntza arautzen duen lege organikoak eta hezkuntza eskubidea arautzen duen lege organikoak, bueno, gaztelaniazko LOE eta LODE lege organikoek, bueno, ba, esate dute hezkuntzaren helburua ikasleen integrazioa bideratzea dela. Beraz, printzipioz, esan barra dago, ikastetxek ezin dutela beloa eramatea oztopatu edo beste adierazpen bat, ulertzen delako ikastetxeak neutrala agertu behar dutela eta pluraltasuna errespetatu eta sustatu beharko luketela. Bai, bueno, eta azkenik, ondorio bidetiken, ba, guk planteatzeuna arazo hau bideratzeko, ba, hezkuntza oinarritzeben printzipiutatik ondoriastatzeien, ba, irizpidi kontun hartzi, hoien hartindazkeu tolerantzie, errespetue, integrazioe, tolerantziei garrantzi berezile eman dio, ze hor barrun, ba, hiru puntu garrantzitsu nabarmentzeiteu. Alde batetik, beharrezku dela, herritarrak behaien artin errespetuzko jarrera bat izeti, horrek albidetze bai du elkarbizitza baketsu bat. Bestaldetiken tolerantziek barnebiltzeu kritikako onartzeko gaitasune eta horren ildotik ba erlijio adierazpen hoien sineste eta konbizioek errespetatzea. Ta hirugarren puntu da ba elkarbizitzarako oinarrizko printzipioala eta baita ere ba ordena politiko eta gizarteko bakien oinarria. Eta hori, ba, konklusio gisa esan, Espainiko laikotasune eta neutraltasune ba, bateragarri dira erlijio adierazpen hauen ba, bueno, erabilerikin. Eta bueno, baita ere puntu garrantzitsutzat esan, ba, oindala gutxi eman dela epai bat Espainien, esateuna ba, adibidez eskola bateko erregelamenduek ezin dula ba, erlijio adierazpen hau urrau oinarrizko eskubidean enien, gutxinez lege bat egon berdula, ez? Ba, Frantzien badago adibidez. Eta hoxe. Kafian aurretik, norbaitek galderarik? Bai. Kaixo, bueno, ni irakasle eskolatik nator eta pixkat gai hori sakontzen ari gara aurten. Eta gauza da, ba, bai, beloa eta bakoitzaren erlijioa errespetatu egin behar dela eta ba, hori, behar bat dela integrazioa sortzeko. Baina bestalde gu adibidez, lenguan gelan suertatu zen hola, ba, guraso batzuk, musulman batzuk, bueno, alaba eta semea aukita, inauteria ziala, eta adibidez, alaba ezintzan mozorrotu, baina semia bai. Ordu horren aurrian adibidez, nola jokatu gurasoekin, claro, beraien ohiturak eta tradizioak errespetatuta, baina ze puntu arte behar dugu aur hori ere inplikatzea eta aur hori, ba hori, ba besteetatik ez bakartzea eta talde horretan sartzea, ez? Ordun, beraien ohiturak claro errespetatu behar diala eta bueno, zinbestekoa ikusten dut, baina baita ere nola egiten dugu beraien ohiturak gureetatik baztertuta sentiarazten diguten hoietan esku hartze hori nola, osea, pixka guztio galdetzen dizuet, ez dakit nola ikusten dezuten, zaila da, gure bai klasian egon ginean, jo, ba, adibidez, ba, gurasoekin hitz egin eta konbentzitzen saiatu. Ba, igual ez, ze hortan ere ari zara ba, ez neria zuria bino behagoa da, edo
hor kontu... Bai, hombre, ikastetxek saiatuko da integratzen, ez? Umea beste taldean ikusi beharko litzake, ez dakit ezintzai obligatu ez da, ez? Bere erlijioan kontrako zerbait itea, edo ez dakit. Ez dugu gehiagin lan du, oi? Ez dakit. Bai, ikusi beharko litzake kasuz, kasu, ba, ume horrek, ba, ez dakit, bere erlijioan kontra, bere sinesmenen kontra baldin behoa. Bai, baina hor ja beraien erlijioa zera sartuko. Zait. Ha, porque azkenin horrek gaina igual ondori jok erro geukileik ez. Horren pixkituri balantzan. Bai. Baina igual, ja. Yeah. Bai. Bai, umeak ze esateun, hoi hartu kontutan ez. Bai, bueno, nire galdera da, zergatik eztabaidatzen dugu beloa bai ala ez, eta agian ume batek gurutze bat baldin badara makatean hori bai ala ez? Bueno, biak dira erlijio adierazpenak, eh? Guk hemen beloa aipatu dugu, baina beloa bezala izan daiteke judutar batek ematen duen kipa, kate bat edo dena delakoaz, erlijio adierazpenen barrun sartzea. Bai, eta kontu da, Espainiako Konstituziok 16 artikuluen lankidetza harremana ibidi irekitzeiola, eta hor, erlijio kanonikuei lehentasun bat ematei hona izan beste irukin akordio daken, zana, gero ez da berdintasun ematen behaien artin, eh? Da hori dana, ba, alor guzti eta zabaltzea pixket. Beste galderaik? Ba, kafia hartzeko garaia, baina aurretik egiaztagiriak emango dizkizue orain, kafian aurretik, osak ez eskapatu korrika kafia datea.